Bueno, iruzur batian erortzen ganean, lehenik eta behin oso garrantzitsua da alden heinean lasai egotia. Lehenengo pausua izango zen bankuarekin harremanetan jartzea gure kontua edo txartela edo danadalakoa blokeatzeko, eta berehala ertzaintzaren gana jun, salatzeko. Oso garrantzitsua da alik eta lasterren salatzea. Gero, pasaitzak aldatzea eta segurtasun neurriak eguneratzea. Gaur egun gure identitate nanaren dokumentua oso erraz edo, egoera askotan ematen dugu eta askotan ez da biharrezkoa, ez? Inoiz ez eman dokumentu hori biharrezkoa ez dan kasuetan, inoiz ez partekatu WhatsApp edo Telegram bidez, askotan partikularren artean online bidez erosketak itzen dianean, WhatsApp bidez bidaltzen da gure nanaren kopia, eta ez dakigun nun bukatuko daben argazki horrek, ez? Orduan, inoiz ez bialdu aplikazio honen bitxartez, inoiz ez zigo sare sozialetara, Instagramera, Facebookera, TikTokera, inoiz ez zigo, eta kontu zibili, nun ematen dugun gure nanaren kopia. Egisa da iruzurgileak ingenieritza sozialean adituak diala, manipulazioan, psikologian, orduan, berez trebiak dia olako iruzurrak itzen eta biktima inoiz ez da erruduna.